izan da, alboko sakea, Alabesek aterako du. Horreko jokaldia, Koemanek erdirak eta ona indartzua, arrisko handikoa zen, ez? Atezaina ondo urrundu du, baina hori da, biharren baloiare Barakaldok hartu du, hortikan, gero esertxo hori ez du atera Vázquezek, ez? Eta hor da arazoa, ez? Bigarrengo baloi horretara izten denean, etekin gehiago atera hartzea, gutxienez area barruan sartu baloia. Ondo gelditzen nahi dira beraien jokoa, kontrasorik ez dago momentu honetan, Barakaldok ondo lotuta dauka hor ikusten da, eh? Baloiona zen bai, eta kanpora egiten ari zen gainera. Eta hor baloia berriro hartzen dute, eta ondo dago alde horretatik, falta zaio area barruan, zerbait gehiago falta zaio. Geni, Ariño, baloia gora, indartxu, Libano joango da, borrokara, eta larri ibili da Montero, azkenean baloia arean sartzen utzi du eskuarekin hartzeko, oso gutxigatik. Zelaia ez dago lehenko zatian bezala, irrizte egiten zuen baloia, oin gelditu egiten da baloia, eta hemen jarraitu egin behar da. Guzti hori kontutan hartu behar da, jokalari kontutan hartu behar duten, noski. Jakin une bakoitzean nun ari diren jokatzen. Begira jokaldia, ze gutxigatik, Diego Torres, Nacho ez da iritsiko, Salcedo katzera, Meskita, luze jokatu du. Dena den ez dakit zer irudituko zaizuen. Alfonso del Barrio erabat zutik da, ez da gustora ikusten ari denarekin. Ustez alternatiba batzuk badauzka, hor beroketak egiten, baina denbora aurrera doa, une honetan 74. minutuan gaude, eta ez du aldaketarik egiteko asmorik momentuz. Hor da, Barakaldoko entrenatzailea, beste falta bat bere taldearen alde azkar atera dute, baloia bigarren Zutoinera, zuzenean kanpora, albotik. Alboko sakea. Eta Josebari entzun diola eta aldaketa bat egin duela. Vázquez. Batez, bi. Bat egin du, Libano sartu du, bi geratzen zaizkio. Andorra Izola eta Garcés izango dira sartuko diranak. Kaso ingo dizu, Joseba? Bai, entzun digu. Bultzaka da, argia, Libanok. Morcillori. Ez da zergatik, askotan badakit zergatik, ez? Irabazte gogo horrekin eta baloia hartzeko gogo horrekin askotan faltak egiten dituzu, baina hor asko sobetu da lehia batean sartu, ezertxo egin gabe eta baloiak gelditu, hor inguruan gelditzen da beti, ez? Urruntzen danean ere eta jarraitu baloiari. Hori badakigu, ez? Nik leku hartze horrekin eta askotan bultzaka txikiak eta oten dira eta faltak eta bueno. Ondo atera du baloia Barakaldok, Diego Torresek eskubira eraman du. Koeman, Urangaren laguntza du. Ordaian Uranga, erdiratu, Zutoinen urrundu Morcillo, Kaldaratzera inbila, Leia, Garridok eraman du baloia, ezkerrera, Vázquez, Nacho du ondoan, Vázquezek erdiratu, bigarren Zutoinera, Diego Torresek, errematea kanpora. Nacho izango dela bat utziko duena, eta beste igual Zelaierriko Koeman bestela igual, ez dakitu horietako. Hor da, azken erdirak eta azken errematea, atzelaria gaindituta, boleaz kanpora bota du Diego Torresek. Eta hortxe dira aldaketake, Orlandok Zelaia utziko du. Bere ordez Koldo Garcés berdeguneratuko da, eta Konanek aipatu moduan, azken aldaketa, Alfonso del Barrioren azken esperantza, Ander Olaizola izango da, Zelaia utziko duena, Koeman, Gabonetako azokan etorri berria den jokalaria. Hiru aldaketak egin ditu beraz, Alfonso del Barriok. Hamabi minutu eta luzapena partida bukatzeko utxeta bat. Markagailuan aurretik jarraitzen du Alabesek. Partida handirik egin gabe. Uranga, erasoan. Erdiraketa. Morcillo kurrundu du buruz. Aldaratzea Ian Urangari iritsi zaio. Atzera begiratu beharko du Fran Pérez. Hasi baloia beste aldera eraman eta beste eraso bat. Erditik. Ariñoren pasea.
Olaizolak baloia atzean utzi du, Uranga erasoan jarraitzen du, erdiraketa, Morcillo berriro indartxu buruz, Fran Perez, baloi eske Ander Olaizola, handik ari dira jokatzen hau sartu denetik, hirugarren baloia eman diote Uranga katzera. Mirandesen egunean bera izan zen atxeen aldean atera zena eta pixkat egon ziren 10 minutu, 15 minutu bera nahaztu zuna dena eta kasu honetan ere ematen du bide horretik dijoala. Nachok eramango du baloia, Joetak erasoan, Kuestak moztu du buruz, Salcedo kurrundu, sufritzen orain Alabes, ezin baloirik euki, Nachoren erdiraketa, goluka da eta barrura. Barakaldoren gola, merezitakoa, bigarren zati honetan, saiatu ari delako Alfonso del Barrioren taldea. Haze, erasoko jokaldi luzea joanan. Zemat erdiraketa eta baloi guztiak, ezin baloirik. Aldaratze guztiak Barakaldo gartzen zitut. Ez dakit Koeman izan da, beraien atzelari izan da, ez Koeman. Eta hor, berriro erdiratu. Diego Torres. Bai, barkatu. Ondo sartu da Diego Torres, Eta hor berriro ere aldaratze bat etortzen zen, hartu, jokatu, berriro aldaratze, jokatu berriro ere leku honetan ate zuten, iruditzen merezita, ez? Piskat, bigarren osatean hasieran komentatu dugu, ez? Alabezek, gehiagi konfiatu dela, lasaitu egin dela eta azkenean arazo hau da. Barakaldo merezitako gola lortu dut, ikusi behar hori nola jokatzen dira minutu garrantzitsua dira. Ez da erotu behar. Asko geratzen da oraindik. Bai, galdutako partidua berdinduta daukazu eta puntua daukazu, ez? Punturik gabe. Jenik erdiratu aukera Oskarrikorentzat. Haze aukera Alabesek. Hori da pixka bat, ez? Geni area barruan lurrera ez da ezer gertatu. Orain arte punturik gabe zeude zen eta kasu honetan badaukazu, daukazuna ez galdu. Eta hortikan aurrera, aber ze gertatzen den, Begira, lehenengo jokaldian gola jaso eta gero Alabesek gola aukera egin du. Zein garrantzitsua den burua, Juanan? Bai. Batek eukitzen du euforia bat, hori beste espalmodo kontrolatzen lekoa galtzen da. Eta Alabez gola hartu du, baina ondo jarri da berriro partidura, lehen baino beto igual. Intensia gehiago. Begira, Eta Miguel Ángel Tomek azken aldaketa egingo du. Rikok, Eskubiz, Urangaren gorputzak geratu du baloi hori. Aukera oso ona bigarrena sartzeko Gasteiztarrentzat, baloi luzea orain, Oskar Martínez baino lehenago iritsiko da Jonander Serantes. Eta hasi da Tome Keinuka eta zindu geldik egon. Bai, aspalditxoan zebilen horrela, ikusten zuen, somatzen zuen, zehozer txarra zetorrela eta ondo iragarri du. Uranga abisatu diogu. Uranga erdiratu, Morcillok moztu, Nacho oraindik erasoan. Liban hori sartu nahi zion baloi hori, oso zaila zen, Montero atezainak hartu du. Hori beratzekin bakarri zein behar zuen, besteak etzekiela. Imaginatzeko erresa etzen. Ez. Hori da, beste gauza bat garrantzitsua dena, Bate baloia daukanean badaki zer egin behar du, baina baloiak ez daukana jakin behar du, baloia daukanak zer egingo du, zer egiteko gai den. Bana, berdintzea lortu du Barakaldok. Azken sailkatua da, Alabes liderra da, lehia bizian, Lasesarren partida berdinduta, hortxe Tomeren aldaketa, Hito zelairatzeko prest. Eta Salcedo utziko du zelaia. Badoa Salcedo, orain korrika presaka, Alabesek irabazi egin nahi du. Eta Tomeri bihotzearen pulsazioa euneko haundi batean igo izan zaionaren irudia daukat. Izan ere, sufritzen dabil gola hartu dutenetik. Akordatuko dia baita, lehenen zatian Casaresek izan duen ura, utxe eta bikoa, partida guztiz erabakitzeko, baina bai, alde handia hartzeko aukera izan du. Joanan, orduan esan duzu, honek igual bizitza emango dio, etxeko talderi Barakaldori eta argi ikusi dugu, Bigarren zatian nola zelairatu diren, eta ezkerraldera aldapa bera dagoela zelaia, hori ematen du, Eta batez ere, Alabesen hasiera ez da bate ona izan, hor ikusten zen relajazio puntu bat, relajatu indela taldea. Eta